Esaera goikoz behera irauliak, edo errefrau jorran. Hori da, azken baten, zelan bait, aditzen emateko atxotitz errefrau generoko edukia duela liburu honek, ezta. Irratiz emandakoa berzio batzen gainean, landutako eta borobildutako eta osotutako eta beraztutako berzio idatziak dira, ezta. Orduan, zergatik, begira, askuek Euskal Herriaren jakintza izeneko hiru liburuki ederreko obra bat argitaratu zuen geroagoan, ezta. Da, hirugarren liburukian egin zuen Euskal Errefrauen olako bilduma handi bat. Lehenago ere izan dira, baina azkuerena izan da esanguratzuena, indartzuena, eta nik uste nuen, hori bide hori, herri literaturaren eduki iturri horrek, emari ugaria duela gaurko euskararentzat eta gaurko literaturarentzat, eta baliapide errekurso asko ematen dituela. Eta hori izan zen nire alegina. Esaera goikoz behera irauliak, azken baten ez da besterik, saio generoko obra bat baino. Saioa da euskal literaturaren alderdi garrantzitsu bat, eta euskeran asko landu izan dana, eta uste izan dut genero horri etekina atera behar zaiola errefrauak gaitzat edo aritzat hartuta. Zelan batetik Euskal Herriaren, euskararen eremu osoan diren berzio diferenteak ez guztiak, baizik eta esanguratzuenak eta diferente samarrak direnak biltzea eta hautatzea. Gero, ze mezu datzan errefrauaren azpian. Gizakio zertarako erabiltzen ditugu errefrauak, mezuak. Azken baten zerbait ikasgairen bat edo irakatxiren bat transmititzeko, aldun berekoei, gazteagoei edo zaharragoei. Gero, baita ere, hizkuntzari heldu diot. Zer esan nahi da? Errefrauak azken baten hizkuntzaren estadio batzuk zaharrak, beste batzuk oraintsuagokoak, baina beti egitura aberatsak eta laburrean emoitzua tira. Da orduen horretatik, nahi izan dut gramatikaren aldetik edo lexikoaren aldetik asko, edo egituraren aldetik dituzten berezitasunak ere eman. Hau da, azken baten hitz bakoitzaren atzean zer dagoen, non zelan esaten dan. Hau da, baliatu naiz errefrauaz, pixka bat aldi berean jende xeheari, herriko jende ohikoari, irakasteko zer dan gure kultura, herri jakintza zer dan. Hori izan da funtsian alegina. Esaera goikoz behera irauliak liburu honetan, 100 errefrau, 100 atxotitz hautatu ditut. 100 erranairu, iparraldeko eraz esan da, ezta. 100 eta ez bat gehiago, ez bat gutxiago. Nola baite zenbaki emblematiko edo ikur zertzat hautatu dut. Eta euretariko bat esate baterako, Bilbao han bere dongeak birao, ezta. Bilbon egindako lana da, Bilbotik egindako lana, baina euskararen eremu zabalera, osora ailegatzen dana. Agian, sartaldeko ondarea ugariagoa da. Zergatik, hemengo edabideetan landu izan dalako, hemengo entzulei begira eralki izan dalako. Baina gero landu denean egin dugu eredu orokor bat, ezta. Bilbao han bere dongeak dira. Oseak, Bilbolako hiri modernoetan edo urbanoetan ere jente biraugileak badirela esateko modu bat, ezta. Adiskidearen inguruan direnak esate baterako. Hautatu izan dut, errefrau bakoitzaren hitz kontzeptu behinenak, hitz bat edo bi, horrekin egin sarrera, ABD edo alfabeto ordenaz zerrendatu, eta gero aldamenean, bakoitzaren aldamenean, ipini errefrau ezagunenetariko bat. Esate baterako, adizkidea zaharrik
kontua berririk. Hau hoien artik dakarren errefrau bat. Edo izan daiteke arrauziaren gainean ez da, arrauzi luzea, logurea edo gozea. Da horretariko 11 ez da, alaba bakarrak zurtako hautsa ere berea. Da horrela doa azken baten gure gizarte euskaldun tradizionalaren, baina belaunez belaun iraulidan kateatu den jakintza hori erakustea apur bat, ez da? Gure gizartearen ispilu da, ez da? Azken baten esango neuke, dala Unamunoren hitzetan, liburu hau dala, herri baten edo euskaldun munduaren edo herri baten ispilua. Gaur egun gizarteak irakurtzeko gauza laburrak eskatzen ditu. Gauza luzeak baino laburragoak. Orduan, errefrauen liburu honetan, ehuneko sorta horretan, unitate bakoitza da unitate autonomoa. Orduan, trenean zoazela, autobusean zoazela, edo oinez edo esarleku baten jesarrita zaudela, irakurri zeinke, 1, 2 edo 5, eta ez gehiago, eta hurrengo egunean beste batzuk. Eta berriro bihur zintezke lenguetara, baina dauka arintasunaren doaia. Eta uste dut gaur egungo literatura modernoan ere, batez ere, nik asko irakurri dut literatura suediako novelagintza, sekuentzia laburren bitartez, nahiz eta ari bat izan, sekuentzia laburren bitartez osatutako edo jositakoa da. Kasu honetan ez dago joskurarik. Bakoitza da autonomoa, gai bereziak dira, eta alegindu naiz gai bakotza kontzeptu diferentea izan dadin. Beste asko daude, eta agian jarraipena eduki dezake.